bihar eta atzi hasiko dira esparru guztia asfaltatzen, 1400 metro karratu izango liake, 400 kotxeentzako lekua egongo litzake eta aparkalekua ondorioz eraberritu nahiko genuke, ez? Bihar eta etzi, hau da San Juanak egunak, baino San Juan eguna baino lehen asfaltatu egingo dugu eta ostean behin San Juanak pasata argiteria jarriko da eta baita lerroak edo ibilgailuentzako tokiak margotuko dira, ez? Lehengo urtean iaz San Estebanen beste parez pare daukagun parkina asfaltatu genuen, itxura berdintsuan geldituko da eta helburua azken finean ba desberdinak izango liak, ez? Alde batetik San Esteban auzo bezala txukuntzen jutea, goxatzen jutea eta mugimendua bermatza San Estebanen, azken finean hemen parkina auk edozta jende gehiago erabili San Estebanetik barrena Tolosara jendea zuzenduko dalako, orduan helburua izango litzake auzoa eta gune hau txukuntzen jutea, egokitzen jutea, argiztatzen jutea eta bestetikan eta nola ez lehenago esaten una, ez? Perkoan Perko da Tolosako merkataritza sustatzeko plan integrala eta bertan agertzen zen puntu bat, ez? Eta gainean merkatarien aldetikan askotan eskatu zaiguna, ez? Bai, doako aparkaleku egokiak egotea eta honen bidez eskari horri irtenbide ematen zaio. Herri mailako seinalitika guztia egokituko degula jendea jakin dezan nun dauden doako aparkaleku hauek. Beraz, bai nahiko genioke herritarrei eta kanpotik gauzena, hau da eskualdeko jendeari ere, dei egin, ez? Parkin hau erabiltzeko daola, erabiltzeko egongo dala, txukun egongo dala, argiztatuta eta asfaltatuta egongo dala, eta beraz, ba, erabili ezatela, ez? Oain gontan regatatik honako esparru hau asfaltatuko degula, gelditzen zaigu beste bat, beste aldera, baino bai ikusteko genuke zenbateko beharra dagon hori egin aurretik. Asfaltatzea izango liake 45.000 bat euro, argiteria gero eta toma guztiak barruko langileen bidez egiten nahi gea, orduan horiek ez dira kontabilizatzen hola,